Bueno, nik Araziola izona naiz, Azpeitiarra eta 22 urte dazket. Gaztetatik, txikitatik, osasun arazokin hasi nintzen, bizkerreko arazokin, azkenin eskoliosis bat detektazi ben, eta orduan bai esango nuke horre ontzala nere bizien giro bat. 12 urtekin DBH bat hortan, udara hortan opera entzi ben, eta nik uste hortik aurrera hasi zala totalmente nere bizia aldatzen. Eta rebisilue, esan ziten, dana ondo zeola, baina komenigarria izango zala, operazio horrentzat bizkerretik ondo eoteko, pixu pixket galtzea. Nik uste momentu hortan horren vulnerabli nitzela, nire burun hor geraztala, esaldi hori katiauta, eta egun batetik bestea, nire hori klikintzun, ez dakitze erata, eta ja aldizen honin, ohitura aldaketak egiten hasi nitzela. Ni Olatz Badiona naiz, eta Garazin ama naiz. Ni gakoratzen naiz, esan zin, ama pixka flakatzen hasiko naiz, jaten garbia hasiko naiz, eta, kirola altzuna egiten. Eta, lehenengo momentutan, azizan berdura pixka gehiago jaten, fruti gehiago jaten. Nik hori arrajatabla hartu non. Azkenin, hain vulnerable neun momentu hortan, azkenin eskutatik juntzitela, egunetik eguna gutxi jo jaten nun, jaten nuna geski sentitzen itzen, eta botak hain berra izeten nun. Ni kaletin joan, eta klaro, azkenin nik aldaketa fiziko bat eukinun, eta orduan ikuste ziren bakoitzen jende berriek esate ziten, ai Garazi, flakaintzea, ze ondo, ze guapa zauda. Eta klaro, nahi hori lehenutik baina etzi ben esan. Orduan, nire buruk lotu zon, beto, flakai naiz, guapa honao, jendik onartu iten hau. Hola ze bihu berdet. Ispirura bitzen itzen da, enitzen beine ondo ikusten. Osa, niretzat, beine etzan naikue. Osa, ni flaku ondare potola ikusten itzen, nahi buruek esan iteziten. Hau ez da normala. Arazoa da. Ni konstiente nitzen, baina eske enitzen gai hori onartzeko eta kanporatzeko. Ja koza ez berdin askoaz ezin ditzen. Ja, Garazik zauken begiletan dizira hori eta parre hori, ja etzeuken. Ja, kandeli entzentzen bezala ez izan. Enaken hitz egiteko goik, enaken ertetzeko goik, enaken lagunekin euteko goik, familiekin enun nahi egon. Claro, ama batentzako sufrimentu da ez. Zura alaba ikustezun ja itzeltzen nahi dela. Orduan, claro, esatezu, igual pasajero izangoek. Claro, konturatzea, ostra, nire burua engainatzen nahi nauk. Claro, berez arazo bat zeok, baina nik ez diat ikusi nahi. Gezurren atzetik. Azkenin, horrek nahi adiez mina hondi ez hortze ziten barrun, kanpoa gezurre esan berra izetie. Baina ezkeni nire ustez gezurrek salbaite ziten. Salbaite ziten ansiadekoa eta eukitzetik. Nire buru lasai sentiaraztezun gezurrezatik. Egun baten, ja, amak bezutik hartu zitenin, eta esan zitenen medikuna guz, ja. Medikuna guginen, eta, esan zion, pixu jarri zuen, pixu gainen jarri zuen, eta esan zion leheno zua, pixatzen nuen, da, horren beste. Eta, desente plakauzea, eta, dieta bat emago izut. Eta dieta hori eman ziren, eta esan zion, ametik hilebete atorri. Ze nik behitu nun, da nahi nire barrok esate ziten, hau erdezu, ateatzen azteko osa. Baina ezkit ja horren inder handilezaken ahotz horrek eta horren gaxoneon berdintzura. Klaro, nire beta bueltan nintzen, eta okerronean. Nire pixua jaintzan, eta okerronean. Eta medikuna guginen, eta esan nion, nire alaba ez da ondo, esan nion. Ez dakize, eta eske psikologikamente ez da ondo, nire alabak psikologoa berdu, esan nion. Eta hartun ja, horra zinitzen osagietzako zen psikologuen. Psikiatra bat zen, eta horre enun bat esperientzio neuki.
Porque azkenin ni konsultatik konsulta joten nintzen, analitikak atatzi zizkiben, eta ni paperin ikusten una, zan, trastorno de la conducta alimentaria no espezifika. Nik enekin zeuzen, hori. Pandemien lertu zen bombien ere etxen, bezan gogen nuke. Bueno, gau baten afaltzen eginean, eta etzuna afaldu negarazik. Eta, de repente zerripatzetan hasi zan, eta, nire gizonak, ja, lertu intzan. Eta, zantzizan, o aztezea espabilatzen, o bestela biler bertan, hartu eta hospitala magozetu zantzizan. Eta, orduan, eske honiren akorratzen naiz, gauari zintzala, nik usteet, bizitzen ez dela olako goizki pasau. Izen zan, hola bomba bat lertuko lez bezala, hola, bu, indu. Dik lagun badaket notortzen iztia, gauko 11 ziren, hartu eta utzen nintzen. Eitzi hola, zantzien, hola, etorre bilar konsulta zantzien. Konsulta junitzen, eta zantziten gara zein mendik artengo du. Baina beak esan ziten egin zan, beak psikologo batekin ditezula elkarlana, eta beak hasikoan nintzeken. Ni nire psikologoena jo nintzen nien, hostilila hartan leheneko konsulta, esan ziten, zuk anorexia bakezo. Ja, esati bakarrik kanpotik, hau da dakezuna, nik igual aukinun, 10 urtean, eta behitu hemen oin nola nahon, hemendik erten laike eta zure erten guzea. Nei horrek eman ziten lasaitasune, guztet bizien olako lasaitasunik ez dela hartu.